ni baita ere eskertzen dut, mai inguru hori antolatzea eta, gonbidatzea, noski. Ni feminismoaren esker gauza asko aldatu dira azken hamarkadan gizartean, eta hori egia da, baina aurrea pasoak egitea oso neketsua da eta berriz galtzea oso erreza. Lehen baita ere Patxik aipatu duen bezala feminismotik oso kezkaturik gaudela fasismoaren gorakadarekin eta feminismoaren kontrako arrakasta mutil-gazteen artean. Baina politika galderari erantzuten aurrerapenak ezin dira, titularra izango zen. Aurrerapenak ez dira izan nahi genituen ainak eta nahi genituen bezain azkarrak. Baina upeneri gabe, eupenerekin pentsa ezinak izango liratekeen aurrerapenak izan dira. Eta, hori esana, esan dezakegun bi motako politika daude. Alde batetik berariazkoak, espezifikoak eta beste batzuk zeharkakoak. Orduan, lehenengo multzoari dagokiona, nire ustez lan mardula egin dela azken 10 urteen feminismoari ikuspuntutik. Lehenengo, 2015an indarkeria matxistaren aurkako legea ezarri zen, UPN garaian zen oraindik, baina hau batez aprobatu zen legea, eta lege aintzindaria, zen nahiko interesgarria, eta, marko orokorra gehien bat. Eta gero lege horren garapenaz hitz egingo dugun baitare. Eta gero 2017an beste estatu mailan aintzindaria izan zen legea izan zen LGTBikoa. 2019an berdintasun legea eta gero 2012tik 2017ra plan estrategikoa. Eta 2026tik, ia hobeto. Vale, 2023tik 26 administrazioko berdintasun plana. Lege eta plan hauek guztiz beharrezkoak ziren, eta baina ondorioak oraindik baloratu gabe. Orduan, ez dakigu zer rekorrido, ez ibilbide izango duten. Indarkeria sexistaren aurkako neurriei dagokionez, indarkeria sexualek biktimek arretarako zentro ireki zen 2024an, eta hori egin zen estatu funtsekin. Indarkerien aurkako funtsekin, baina ongi aprobetsatuak esan behar dela. Izan zela gainera aintzindarian estatuan lehenengo edo lehenengoetariko bat irekizena, naiz eta derrigorrez ezarri behar diren toki guztietan. Eta baziren beste arreta zerbitzuak Nafarroan zehar, baina hutsune garrantzitsua daude. Eta zeintzu diren gehien bat baliabide bezala. Legeak zoragarriak, baina gero hornitzeko arazoak. Eta zeintzuk zehazten dira? Zenbait tokitan, adibidez atzo esaten zidaten Lizarraldean 3 hilabeteko itxaron zerrenda daudela. Orduan, emakumeak arreta integrala jasotzeko daudela pisu kutre batean, itxoiten olako arreta orokorra, bai legala, bai soziala. Gero, ez daudela arreta espezifikoak taldeak, multidisciplinarrak. Adina txikikoentzat orain planteatzen ari dela, baina ez dago ez da ere arreta zerbitzuak. Eta gero, utxunea daudela prestakuntzan, bai osasun arloan, gizarte zerbitzuen langilontzat, denok beharko luketela olako prestakuntza sakona momentu honetan ez dutena. Eta, legetik haratago, zeharkako politikaz hitz egingo nuke momentutxo batean. Ohitura da, berdintasun egiturak eta politikak ezartzea, baina benetan aldaketa sakonak egiteko ezinbestekoa da zeharkako politikak. Departamento bakoitzan kortutak hartu beharko luke partidak, ezinbesteko tresna aurrekontuak dira. Eta aurrekontuetan partida bakoitzak ikusi beharko luketela zein den genero impactua. Eta benetan ezartzen diren, edo baliabideak ia benetan badutela eragin bat genero berdintasunean. Hildo hortatik ni aipamen berezia positibo egingo nuke eta da Eskorae programa. Bere helburua baitzen kurrikulumean zein ikastetxeko antolaketa eta harremanetan genero ikuspuntua txertatzea.
hori da, zeharkatzen zuen hezkuntza sistema osoa. Eta gainera, interesgarriena, zen ikasle guztientzat eta ikastetxe guztiontzat. Bueno, aintzindaria izan zen, martxan jartzeko estatuko profesional hoberenekin kontutan hartu zen, eta baina iritsi zen eskuinak. Eta gezurrak, presioak eta lortu zuen ikastetxe pribatuetan programa derrigorrezkoa ez izatea. Eta horrek noski berdintasunaren aurkako ondorio latzak ditu. Eta, bueno, amaitzeko zuk aipatu duzu ze garrantzia izan duen zaintza gaia, ez? Eta, gai hau denona izan behar zen, ez feminismoarena. Baina pandemia garaian eta pandemia ondoren, mugimendu feminista zentralizatzuna eman zion gai horri ikusi zelako ze hutsune handia zegoen eta ze krisialdia zaintza sisteman. Eta orduan hasi ginen aliantzak bilatzen eragilez berdinekin, sindikatuekin, pensionistekin, etxeko eta residentziako langileak, Patxik aipatzen zuen unidad de acción, benetan martxan jarri genuen sistema krisialdi honen inguruan. Eta hori horregatik burutu genuen 2023ko, posible izan zen 2023ko azaroaren 30ean greba orokor feminista, lehenengo greba orokor feministak, ez? Eta feministentzat oso mingarria izan da ze erantzun politikoa. Bai hemen, bai Nafarroan eta bai Euskal Erkidegoan. Zergatik, gure ideia zen eragin zuzena izatea politiketan. Ez bakarrik indarrak erakustea eta ze guai garen. Eta bigarren parte hortan, izan zen, benetan penagarria. Bai erkidego batean, zein bestean. Administrazioen erantzua eskatu genuen elkarrizketa eta hurrengo egunean, eta erantzuna izan zen Nabirekin, Nafarroko Berdintasun Institutuarekin, arduradunekin hitz egiteko, elkartzeko. Hauek noski kide feminista dira, gora ipatu zuten egindako lana, eta hau batez partekatzen dute analizia eta gure proposamenak, baina ez dutela inolako ez baliabidek ez eraginik ez ere egiteko. Orduan pilota berriro bota zuten gobernuan, eta pasatu bira 2 urte eta hemen gaude. Eta, bitartean, zer gertatzen da, jarraitzen dugun, bakarri daudela bi residentzia publikoak, gainontzekoak dira pribatuak, beste neurrietan aurrera pausoak ez dira izan, eta gobernuak beste aldera begiratzen ari da gai honekin. Bale, eta bukatzeko galdetuko nizuke zein izan den denboraldi honetan mugimendu feministaren ibilbidea eta zeintzuk diren etorkizunera begira ere mugimendu feministaren erronkak. Bale, zaten diatela hurbiltzeko gehiago ez dakit. Horrela, jango dut. Oso inkomoda, benetan oso bezerosoa. Bueno, azken hamarkadan feminismoak indar handia izan du Nafarroan. Eta gauza da gazte asko bildu dira eta mobilizazioan parte hartu dute. Eta, adibidez, datorren astean izango da batera jotzea, gazten topaketa, eta ikusiko duzunez, egun baka, emakume gazteak feminismoan hausnartzeko eta proposamenak egiteko bilduko dira. Eta hori uste dut nahiko ongi asmatu dugu, uztartzen feminismo historiko eta gazteen interesak eta proposamenak eta, une bakoitzeko erronkei aurre egiteko. Alde batetik mundu martxan 5 urtez behin egiten dena saretzen lagundu du. 2015 mundu martxa zeharkatu zuen Euskal Herria eta 100 ekintzak egin ziren, gure gorputzen eta lurraldeen burujabetzaren lelopean, gero 2020an pandemia garaian jartzen gutxiago izan zen eta aukera gutxiago elkartzeko, baina kolonialismoaren aurka, eta 2018ko martxoaren 8ak aipatu dugun bezala lehenengo greba feminista arrakastatxo izan zen, eta
Ondoren, abenduan, izan zen jardunaldi feministan Durangon, eta elkartu ginen, milaka emakumeak hausnartzeko, agenda berrikusteko, eta plangintza sakonak egiteko, ez? Eta hori balio izan duela gidatzeko gure ekintzak azken urte hauetan. 2029an, bigarren greba feminista ja findu joan ginen, eta ikusi genuen zenbait ardatzak, pensionistak, ikasleak, zaintza ja agertzen zen, enplegua eta konsumoa. Eta horrekin batera aliantzak sortzeko aukera eta beharra, aztertu genuen. Eta 2020an aipatu dudan bezala pandemian, etxean egon arren jarraitu genuen sarean. Eta eztabaidak eta oso sakonak egin genituen online. Urtero, egunero, elkartzen ginen, aztertzeko ze ondorioak zituen krisiak eta bar. Beste aldetik, indarkeria sexistaren kontrako borroka izan da igual emakume guztiok eta adine guztietakoak batu gaituen gai garrantzitsuenetakoa. 2028ko Nagorela Fatzen milketan zutu gintuen, eta hasi ginen lantzen protokoloak jai eremuetan eta aisialdi eremuetan eta bar. Eta 2016en amanadaren kasuarekin izan zen inflexio puntua, ez bakarrik hemen Nafarroan baizik eta estatu osoan, baina ikusi behar zen hemengo erantzuna izan zen eredugarria, ez? Feminismoarena, baina baitare gizartearena. Eta feminismoaren esker, noski. Eta Iruneko erantzun, jarraitu duela, erantzun hori. Hala ere, badago arazo handi bat. Kosta da identifikatzea eta onartzea ere murbilan dauden erasoan. Kuadrillan, familian, lankidekin, eta hori dira erasoen 80%. Eta ezin duguna ahaztu beste gaiak, amaitzeko agenda ditugun gaiak, eta dira lan eremuan aukerak desberdintasunak eta soldata arrakala, LGTBikoan mugimendurekiko feminismo hauen aliantzak, arrazismoaren kontrako borrokak, eta horretan gabiltza, eta Palestinaren alde. Zer nahi du guretzako aliantzak eta saretzearena oso importantea dela. Baina lehen esan dudan bezala, oso errez galtzen dira lorpenak, eta etengabeko tensioa eta borroka ez badago. Horan beharrezkoa dela mobilizazioa, eta hori, momentu honetan, ustez, azaroaren 25ean, fasismoren aurkako feminismoa izango da, edo antzeko zerbait izango dela gure leloa, genero indarkeria ukatzen duena eskuinak, eta feminismoaren aurkako jarrerak mutil gaztengan, eta eragin handia duela, bere privilegioak ez dutela berrikusi nahi eta. Eta bidean noski esan dudan bezala, mobilizazioa, sareak elikatu eta beste mugimendu sozialekin aliantzak indartu. Eta etorkizunen hurbila ditugun agendatua, protokoloak berrikusteko prozesu interesgarria egiten ari garela, abian jarri duguna, eta zaintza inguruko jardunaldiak udaberrian antolatuko ditugun. Eta, martxan jarraitzeko azki izan arte.